Gastronomiaren beste alderdi askotan bezala, 20. mende hasieran kakaoaren munduak planto egin zion azken hamarkadetan multinazionalek inposatutako ekoizpen ereduari. Aurreko mendeko azkenengo hamarkadan, txokolategie talde batek hasi zen kakao ekoizle txikiekin eta ekoizle kooperatibekin lan egiten. Laborantza organikoa eta jasangarriaren alde egin zuten eta prozesuak artisautzara ekarri zituzten berriro ere. Produktuaren kalitatea asko zainduz. Horrela sortu zen Estatu Batuetan bintu bar mugimendua, eta azkar zabaldu zen mundu osora. Ikusi dugun bezala, Euskal Herriak historia luzea du txokolategintzan eta nola ez, mugimendu horrek harin aurkitu zituen gure arteko txokolategi artean sinestu namorratuak. Rafa Gorrotxategi, Cazenabe, Laia, Kaitxo, Arkupe, Mesie Txokola edota Lurka markek bintu bar zigilupean ekoizten dituzte txokolateak gaur egun. Euskal Herrian badude modu artisauan ekoizten jarraitzen duten beste txokolategile batzuk ere. Casa Pedro Mayo, San Girons eta Zubisa besteak beste. Hala, esan dezakegu kalitatea, tradizioa eta bidezko merkataritza direla gaur egun gure txokolategintzaren ezaugarri nagusiak. Poema zero de xocolata. Podria assegurar, sense por a equivocar-me, que el que més m'agrada de tu és quan te'n desfàs a les meves mans. Podria parlar de la teva finesa i de l'olor penetrant que sento, encara ara, d'aquí estant. Podria llepar-te tota i que tu et desfessis a la meva boca. Podria trencar-te en 1000 bocins entre el cruixir de quan et prenc. Podria fer-te tot un llibre i tu ho voldries. Et segueixo menjant.